Kantatzi asko maite dau Maria Izaga Agirre Aramaioarrak. Abesbatzan kantatzen euen Aitzitzak proposatuta hasi izan 7 urte zituela herriko parpargorri aurren abesbatzan. Tere Gonzalezen kantu klasia jasotzen hasi izan 15 urte zituela eta garai berian Izaskun Murgia elkarte lirikoaren sartzuelatan parte hartzen hasi izan. Arrasate Big Banen ahotsetako bat da orain dela ia 10 urtetik eta Gasteizko Kontserbatorioko Big Banen ere gertutik ezauketan daue Izagaren ahotsa. Eta orain dela gutxi arte abestu dau Oñatiko Ganbara abesbatzan eta Euskal Herriko Gazte abesbatzan. Ingeles filologia ikasketak egin zituen eta hizkuntza jabekuntza arloan goi-mailako titulu ondoren. Taldi berian Gasteizko Kontserbatorioan egin zituen musika ikasketak. Gaur egun Madrilgo STEM goi-mailako musika eskolan ari da. Azken aurreko ikasturtea bukatu berri dau eta pozik itzuli da herrira etxeko lanak ekarri baditzu be. Goi-mailako kantu ikasketak egiten zabitze Madrilen. Bai, hola da. Kantatzia gure izen eskero ez talako nahikoa, ez da? Ahotsa neukitea. Ez. Ahotsa ondo ibiltzeko eta ahotsa zaintzeko kantatzia baino gauza gehiago da satzetik. Nik adibidez hizkuntza pila bat ikaste ditugu eskolan, inglesa, italianoa, frantsesa eta alemana dauko ikasgai moduan, eta gero aparte gure kantuko klasietaz gain dauku teknika korporal deitzen den dala gorputza zelan prestatu kantuan ibiltzeko, gero eszena eta dana dalakoak. Pianoa eta dana ikasten du baitxa, oseak. Pianoa jotzen duzu? Bai, ikasgai bat da, eta profesional lan baitxa Gasteizen ikasi nen pianoa zebaitxan ikasgai bat da. Eta, hemen baitxa, Madrilen, eta gustora, gisa esan da. Eta ustot ukelelia jotzen duzula, ez? Bai, ukelelia apurrea baitxo eta apurtxo bat, autodidakta ukelelian, baina bai, baitxa. Baina zu abeslari zara. Bai, ni abeslari xanaz. Ni musikari xanaz eta musikari barruan abeslari xanaz. Ados, zelako eskolia da, Madrileko hori? Estetikoki oso politxa honan palazio antiguo moduko bat da, baina, denetik dago. Kantu eskola bat da, eta beti klitxe hori dau, kantantiak egua besterik ez diela eta holakoak, eta kasu batzutan bai, baina beste batzutan ez, nik uste arlo danetan moduan. Musikari danok, estenatokira igoteko ego apurtxo bat eukin bida, beti. Eta humiltasuna baitxa. Orduan, eskolan danetik dauku. Jatorri ezberdinetakoak izango dira, igartzen da hori kantatzeko moduan? Bai, kantu eskolan gehien bada Madrilekoa dienak, gero Malagatik jente asko etorten da, eta Andaluziako beste puntu batzutatik, baina gehien bat Malaga. Eta gero iparraldetik gailegua dauku, eta gero Euskal Herritxin hau ni eta Irunapar, eta listo. Eta gero hauku asko, ikasle asko etorten dianak Venezuelatik, Hego Amerikatik, Venezuela, Argentina eta Bolivia uste baitxa badagoela baten bat. Eta horreik, Hego Amerikatik datozenak oso ondo abesten daue. Bai? Bai. Orokorrien? Bai, orokorrian. Nik uste hango kantu eskolak eta hango abesbatza mundua eta oso ona da, eta asko zaintzen dituzte ahotzak eta oso ondo formeta dituzte, eta ona etorten diaia asko hankarreri hain ja, eta ona titulo bila, osea. Zer buru dauketzu? Bitxu, holan, a corto plazo, datorren urtean 2. maila amaitzia. Hori a corto plazo. Gero ez dakit, egiz esan da, osea, ni baitxa realista naz, kantetia pila gustago jaten eta kantuti bizitzia. Baina, Madriletik urtero, 30-35 pertsona urteten die. Musikenetik hemen Donostitik beste 2-3. Iruñako goi-mailako konserbatoriotik beste 3-4. Liceu Bartzelonan, Smuk baitxa Bartzelonan. Osea, urtero 50 pertsona urteten die, kantantia dienak. Danok ez gaizen bihar bakarlaixak. Eta realista izen biga, nik horregatik ez dut jarten olan kristona metza nire buruen, eta gustauko jaten bai, baina ez bada holan suertatzen, lanian jarraitxukot, eta nik abeste dut gustau bitxe jatelako, ez gero izeteko hemen lakalas, ez olakoik. Orduan, nire helburua da posi bizitzea, nire buruakin lasai, eta nire burua zaintzen, hori printzipalki. Abesbatza baten sentitzen zara eroso, rock talde batekin akaso beto, edo eskontzetan kantuan zuzeu, piano jole bat, ero teklista bate albuan dozula. Zein da zure terrenua? Ez dakit, esango notzun, eske, hor, emaztezun hiru adibidek, bakoitzak gauza desberdinak emute ditu. Abesbatza baten ikaste oso elkarlanien egoten, ikaste oso beste batzukin abesten. Itxendien harreman sozialak behar oso desberdinak dien, ni beti esate dut, abesbatza bat probatu ez dagoenak ez dakiz edan. Da, marabilloso da, nire lagun minerenetariko gehienak abesbatzetatik urten die. Eta gero rock talde baten bai, beste publiko bat abesten, beste musika mota bat bizitzen, edo eskontza baten, eske, ambientiak oso desberdinak di, orduan, nun ikuste duten nire burua, niritan agusteta jat, orduan, ikusikot.
Oporretan zauz, Aramaixon zauz, baina etxeko lanakin etorri zara. Bai, oporrak edo bai. Bai, bueno, ni amaitxunan aurreko astian eta ona etorri nintzen, baina kantua, instrumentua zurekin doia eta zure gorputza da. Orduan asko paretan bozu, memoria muskular eta hori dana altraste joten da. Eta bai, bueno, asteko daukot uztailean noia kurtso batera, Kanarietara, eta ja kurtso hortarako daukot ja 7-8 abesti ikasin biditzu danak, eta aparte egunero teknika purtxo bat inin bidabe, beroketa batzuk edo dana dalakoa, azkenien muskuloa da, hautzkordan inguruko dana eta muskuloak dira, orduan horrek landu inbidia. Jaizali esango zara, ba? Bai, hombre, jorgak baitxa apunto dituzte. Alda? Aldau? Ai, horrengo egunean kantuan ibili behar bat linbaza ba ez. Bueno, badau jentia aldana, Nik personalki nik ezin jot. Ze puntutan sentitzen zara, kontutan hartuta 8 urtekin hasi zitzela kantuen, eta, bueno, bidea, nola baitxe badaukotzula, alako bideen jarritxa, zelan sentitzen zara oin? Bitxu, kantua, eta nik uste musikari danak, espezializetan garenean da, nik kantutik itzain biot. Gerozta geixau dakizunien, gerozta berdia ikuste oso zure burua, azkenian, 8 urtekin ez dakitzu, ezer teknikai buruz ezer zu iristeza eta kanta bitxozu, eta listo. Gero, azteza apurtxo bat ikesten, formetan eta konturatzeza zeintzu dien zure karentziak, zeintzu dien baitxa oso onditzen dituzun gauzak. Baina ze puntutan zazen teknikoki, ze gauza kosteta jatzun, ze gauza ez dien hain ondo urteten, eta gerozta keixau jakin, horrekin gerozta burruka geixoen biozu, zure burue dan moduan azeptetako, baitxu, ni momentu honetan dauko karentzia honek, baina lan abesten dut, eta honekin inneike lan, jazta. Baina, hortxe, nau, apurtxoan nire burua onartzen de puntu hontan gaz, eta mendik hobeto oin ezin dugu ingo, edo ez, eta ez da SB pasetan. Hortxe. Eta gero burrukanen beharra izango zu, seguru, deitzen dutzu, ez da, toki askotatik, esan du formazio ezberdinetan, baina, emoten edauenez, akordeak tarte honetan, behin baino geixotan eurten da, ez da, musikarixei, musika etxeak guztoko, kitxo bain eta kitxo, ez da, ezerre ordaindu barik. Bai, beti garesti. Hori meloi interesantia da. Bai, beti garesti, ez? Beti askotan petzetan dugu ikusten gaunien antzerki bat, edo ikusten gaunien kontzertu bat, musikari horrek iritsi dela horra, ero aktore horrek iritsi dela horra, itxen dago euren ordubeteko funtzinua, eta listo. Eta eurak etxea doiez, eta jazta. Baina horratzean ensaio ordu pila bat daz. Kantuan, kasuan, eskontzetan edo lakotan abesteko, repertorioa bilatu inbida. Igual abestixak, eskatzestezun abestixa igual tonu hortan ez da torrondo, orduan tonuz jeitxin biot, hor kriston lana da batzetik. Hor moldaketa batzuk da. Hor moldaketa batzuk da, eta hori baitxa balora inbida, hori lana da, ez da iritsi 20 minutuin eta fuera. Zuen kasuan bezala ez da iritsi grau eta fuera, etxera, eske atzetik lan asko da. Segitxuan kantu bat eskainikoen dozu, aurkeztu zezu, zein dan eta zetik aukeratu duzun? Bitxu, aukeratu dut Lokartu arte, Goze taldiana, eta aukeratu dut zein dela hilabete batzuk entzunen Astrapala podcastian, entzun itxun hitz egiten Olatz, Iraitz eta Ines, emakumeak musikan inguruan eta musikan inguruan. Eta zabaldu zituzten meloi interesgarri asko elkarrizketa hortan, eta izan elkarrizketa bat asko remobiru zuztena. Gauza askotaz konturatu nintzen, horrek, astu itxe itxuzunak, eta batien esateo zu joni, egora hau bizi zen dut. Eta Goze entzundakoan nintzen, nire basaruan Goze asko entzutenen. Eta egun baten ikasten nenguela, ikasi biherrian denetik itxen ninguela, hasi nintzen, eta ze akorde izango dieta, eta nitxun akordeak, eta zanen, eske ni uste honeaz akapela polis bat urten lehikela, ze badaz kantuek bakarrik urteten dienak. Bai da proposa, arrasateko talde baten dalako, nolabait zure erababizaruakin lotzen dogulako, baina erakutsiko dugu modu ezberdinen baten. Hau da, Maria bat, bakarra, zara zu, baina bost bilakatuko zaitxu dugu. Orduan, 5 aldiz, ez da? Grabatuko dozu edo kantatuko edozu, eta gero horretxeke danak batuta abezuatze baten. Ez ni bihultzen aztaldia, Maria, Bailuzin horrekin jarraitzu deixula, hoxe da, opadutukuna, posi bizitzia dala zure helburua, bat egiten dugu du da barik helburu horrekin, eta gertuteke jarraituko zaitxugu, hortaz, eskerrik asko. Eskerrik asko. Lazarra. Saiatu arren ez dut gogoratzen, zenbat eskukikutu oten hauten. Saiatu arren ez dut gogoratzen, zenbat aldiz musu eman didaten. Zatoz ona eta etzan segin erekin dantzan, hitz goxoak belarrira esan.
Egin hemen igurtzi jarraitu hor poliki desio bat ta gorputz bi. Zure zilborrean, bat-batean, musu ematean, nire hankartean, jolasean izara artean, biok lokartu arte. Saiatu arren ez dut gogoratzen, zenbat eskuk ikutu oten hauten. Saiatu arren ez dut gogoratzen, zenbat aldiz musu eman diaten. Ez gelditu lastana ta jana zazudana, laster lertuko naiz nibanoa. Geitsi beraino prakak eta zabaldu hankak, desio bi ta oiu bat. Zure zilborrean, bat-batean, musu ematean, nire hankartean, jolasean izara artean, biok lokartu arte, lokartu arte, biok lokartu arte, lokartu arte, biok lokartu arte.